Ingurua, hori, 73an sinatuta dago duri gabe, eta galdera da nola da posible horrelako lan bat egitea Usurbilen 73. urtean, ezta? Baina, apuskat, testuingurua ezaututa, aipatu behar deuna da, Euskal Mugimenduko taldeek eta Zumeta horien barruan sartuta zeon, gaur taldean hain zuzen, behaien helburua etzala bakarrik artea egitea, baizik eta artea herriarentzat egitea eta kalean jartzea, ezta? Hor dator, Zumetaren aurrenengo erronka, eta da, bera pintoria zala, orduan nola jarri pintura bat kalean, hori da, fiskat, teknika baten bitartez konpontzen den arazua, ezta? Eta teknika hori da, zeramika. Zeramikak aukera ematen du, artelan haundi bat egiteko, batez moduluen bitartez egiten dalako, zati txikiz egiten dalako, eraikitzen dalako, eta bestalde oso iraunkorra da, eugileakin edo beste haizeakin edo ez da horren beste kaltetzen, eta horrek posible egin zuen honelako lan bat egitea. Eta horreatik baita ere izan da agian Zumetaren lanik ez ezagunena. Badakizue, arte historialariak oso klasista diala eta hierarkiak jartzen ditugula artelanen inguruan. Eta dudik gabe pintura da, suposatzen da, arterik importanteena, inork ez du esan, baina hala onartu dugu, edo hala eraiki dugu arte historialariek. Eta horregatik, zeramika lanak beti bigarren mailan edo jarri izan dira. Eta horregatik, ez zaio horren beste garrantzirik eman mural honi ere, orain dela gutxi arte, ezta? Moratzen naiz, azintxanian horrelako aurrenengo bisita gilatu piloto bat egin nun bere momentuan Usurbilen, jende guztia harrituta gelditu ezala horrelako lanakin. Harrituta, ni gelditzen nintzen, tamaina handiko lan bat da, eta jende guztiak ezautzeko moduko tamaina bada, baino, dudik gabe, eragozpen bat zeukan eta da zeramikaz egin behar zeudako, ezta? Gaur egun hori, pixkat aldatu egin deu, edo aldatu egin beharko deu, pixkanaka, eta nire lana, pixkat kataloguan izan da, testuinguru orokor batian jartzea lan hau, hau da, nazioarteko testuinguru batian. Eta aleinak egin ditut, pixkat adierazteko edo azaltzeko nola, mundu mailan ere garai horretan zeramika erabiltzen da, batez muralgintzan erabiltzen da zeramika artelanak kalera ateratzeko. Eta jende guztiak harreman zuzen bat izateko artearekin. Erosketak egiten den egitea erdentzen duenean edo aurretik pasatzen denean besterik gabe. Eta hori da niretzat importanteena, jende guztiak gozatu dezakela arteaz, eta jende guztiak ikusi dezakela hor nola hartuko zuten garai hartako Usurbiltarrek lan hori, agian gu baino askoz ere hobeto. Garai hartan, egia da, talde hauek oso integratuta zeudela gizartean, eta beraien lana ez zuten horren arrotz ikusten, eta ikusten baldin bazuten ere, konfiantza handia zeukaten, artistak egindako lanak ziala, eta artista horiek zerbait berezia egiten ari ziala, eta importantia egiten ari ziala. Agian konfiantza hori galdu dugu gaur egun, artistengan eta orokorrean intelektualengan, eta ez bakarrik erakundeek posible egin zutena, baita ere Usurbiltarrek beraiek ere oso ondo asumitu zuten hori, eta pentsatzen dut horrela heredatu dutela ere gaur egungo Usurbiltarrek, ezta? Beraz, nik uste dut Zumetaren asmo hori lortu dela, ezta? Pixkat artea kalera eta jendearen gana hurbiltzea.